Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon, osteguna da eta astea kontrolpean daukagu. Ez dago arriskurik. Inigo, ez dago arriskurik horrek beldur pixkat ematen du, Tira, airean gara. Eta airean egonik ere ez da gauza txarra, lurrean ere egotea hoiena. Inigo, barkatu baina ez dizut ezer ulertu. Ze bazkaldu zu? Kontatuko banizu, baina ez zera rarorik, ez? Bueno, kontua da, gaurko egunez Vesna Vulović hegaldi azafata serbiarrak historiako erorketarik altuena jasan eta bizira ontzuela. 10.000 metrotik gora zijoan haren hegazkina eztanda egin zuenean, ez zuen beste inor biziron. Baina, harrigarria badirudi ere, Vulović 10.000 metrotatik erori eta bizirik atera zen. Egunak eman zituen koman eta hilabeteak ospitalean, baina bizirik atera zen. Aireko segurtasuneko ikertzaileek Vulovićen biziraupena hegazkinaren fuselajean janari orgatxo batean harrapatuta geratu izanari egotzi zioten. Hegazkinaren gainerakoetatik banandu eta erortzen hasi zen orgatxoa. Kabina despresurizatu zenean, bidaiariak eta tripulazioa hegazkinetik bota zituen despresurizazioak eta hil egin ziren. Ikertzaileek uste zuten fuselajearen barruan Vulović inmobilizatuta geratu zela. Angeluan lurreratu zela oso basotsua eta lurrez estalia zen mendi hegal batean, eta horre guztiak moteldu zuela kolpea. Are gehiago, Vesna Vulovićen medikuek ondorioztatu zuten bere arteria presio basuko historiala ikusita, horren ondorioz bere ala zorabiatu zela kabina despresurizatu zenean eta bihotza horregatik ez zela lehertu. Vulovićek esan zuen, berak bazekiela, bere odol presio basua nolakoa zen, eta gainera bazekiela horrek azafata izateko azterketa medikua ez pasatzen eragingo ziola, baina kafe gehiegi edan eta lortu zuen azterketa hura gainditzea. Oso famatu egin zen. Kausa komunistak bere eroitzat hartu zuen. Guinness errekorra eman zioten eta pentsa, Londonen izan zen Guinnessaren ekitaldian, Paul McCartneyk eman zion saria. Despresurizatu dugu gure hegazkina eta orain buruko minik gabe egingo dugu aurrera. Tira, saria eman zioten Guinness errekorra, baino haze saltxa hoiena. Vulovićen gertaeraren erabilera politikoa egin ote zen, hegaldiak zergatik egin zuen eztanda, hemen zalantza asko zeuden. 2009an desklasifikatu zituzten dokumentu txekiarrak eta Alemaniako ARD kateko kazetarien ikerketak erakutsi omen du, dena etzela guztiz kontatu bezalako izan. Nonbait, hegazkinak arazoak izan ostean, altuera galtzen hasi zen, modu bortitzean, eta Txekoslovakiar indarren gerra hegazkinek derribatu zuten misilen bitartez, eraso bat jasaten ari zirela pentsatuz. Gerora, akatsa onartzeak suposatuko zuen kontrako propaganda ez izateko, bertsioa osorik eraldatu zuten, eta euren aldi jarri zutela ondorioztatu zuten ikerlariek, alegia, bihurtu zutela, zera, eroi bat, eta zer den egia eta zer den gezurra, auskalo. Egia bilatzen, Hauzan gure jobia, sistemari fobia, bia nahi elkartuta, migre gure eskoria, ez teu bilatzen fama, ez dare gloria, baino bileten bat eroitze bakamo mailo machismoa, ez teu inoiz... Egia esan ez da erraza, egiaren bilaketa, baina saiakerak merezi du. Askotan saiatzen gara egia, konplexutasunean, eguneroko gatazketan, politikan edota historian bertan topatzen, baina egia ere bada artearen ezaugarri bat, eta askotan, edertasunean, edota naturan topatzen dugu errexago? Badakizu zerk duen egia asko hoiana? Zerk? Itxasoak. Oiko zutenera, naiz guk ez jakin, Zarauzko badian, ondarruna txaspin, azaldu ziren, milak aurte bezala azaltzen zirena. Hori bai da egia, itxasoari begira egon eta milaka urtean igaro dituzten izurdeak agertzea itxasoan,
Begira Inigo, espero dut inork izurdeak arrantzatu nahi ez izatea, Naiz eta zoritxarrez egiten den munduko leku batzuetan. Gurean pentsatu nahi nuke itsasoa beste modu batera zaindu dugula. Eta arrantza bada gure herriaren nortasunaren adar garrantzitsua. Gaur urtarrilaren 26an arrantzaren mundu eguna ospatzen da. Arrantzan aritzen diren gizon emakume guztiei omenaldia eginez, baina baita zaleei eta arrantza bizirauteko modu bihurtzen duten ibai edota lakuetako arrantzale txikiei ere. Egun hau arrantzaleen lana goraipatzeko eta itsasoan lan egitearen gogorraz jabetzeko ospatzen da. Lanaldi amaigabeetan, denboraleak jasaten eta baldintza ez guztiz erosoetan bizi diren hoiei aitortza egiteko. Maiatzaren 14. egunian, Orilloko herriko barraren aurrian, balia agertu zan behatzikaldia. Baina urtarrilaren 26ak baditu bestelako ospakizunetarako aitzakiak. Bai, 1954ko gaurko egunez jaio baitzen adibidez, Angela Davis Amerikako Estatu Batuetan. Filosofo, politikari marxista, feminista eta ekintzaile afroamerikarra da Davis. Amerikako Estatu Batuetako alderdi komunistako zein Pantera Beltzen alderdiko militante izan zen, intersekzionalitatea kontzeptu gisa landu izan du. Borroka ugarien loturak aztertu eta hauek batzeko teoriak ere garatu izan ditu. Angela Davis, wanna see more like her. Angela Davis, what a woman like her. Angela Davis, wanna see more like her. Angela Davis, what a woman like her. Alabamako Birmingham hirian jaio zen Angela Davis, segregazio arraziala erabat pairatzen duen lurraldean. Pablo Milanesek, Rolling Stones taldeak, John Lennon eta Yoko Onok, Yannick Noak, Los Chicos del Maíz, edota entzuten ari garen Winston McAnuffek eskaini dizkiote kantuak besteak beste. 69 urte bete ditu gaur, eta oraindik jarraitzen du militantzian, gutxituen defentsan eta haren jakintzak elkarbanatuz. Eta gurean ere bada, Angela Davis bere hitzetan omendu duen artistarik. Zorionak Davis anderea! Angela Davisen hitzetan, Maialen Lujan Bioren azken puntuetan, Maurizia zenaren irrintzietan. Ostras, milisegundoa zer den begiratuzkero, Goiuri ez agertuko da, gure txatean jarri du dagoeneko Idoia Asurmendik. Bai, eta ze ederra, gure pianoan Idoiak egin zuen hitzetan kantuaren bertsioa, bide batez onartuko dugu, hitzak Xabi Goarenak direla, dagokionari dagokiona. Berriz esan ez dezaten, ez dagoela denon eskuetan, gizartearen. Inigo, gu hemen eskuz eskukoan ari gara, baina gaur jende mordoa izango dugu gure laborategian. Ez dakit inor animatuko den Hofberg zahar hori jotzera? Bueno, bestela nik joko dut oiana, zulasei. Baina talentua behintzat sobran izango dugu. Bai, izan ere Asier Zabaleta dantzaria izango dugu gurekin Morkrat ikuskizuna aurkezteko. Zuk uste duzu bidaia batek inspiratu duela Zabaleta? Auskalo, baina galdetuko diogu. Izan ere, Maria Romero Laspiurrek bidaiatzea proposatuko digu, artearen sorkuntzan duen eragin aztertzeko. Eta mundutik bidaiatu bakarrik ez, munduaren erdigunera bidaiatuko dugu Julio Verne baiginen. Arturo Apraiz geologoarekin ariko gara, hain zuzen ere azken egunetan, hain purian egon den munduaren nukleoarekin edo zer gertatzen ari den ulertzen saiatzeko. Barne geodinamikan aditua da, Euskal Herriko Unibertsitateko geologiako irakaslea den Arturo Apraiz bera. Eta arte eszenikoen agenda ere noski osteguna da, errepasatuko dugu kafe hutsa hartu aurretik. Ziur Olaia Baie dantzaria kafezalea dela oiana. Nik ez daukatain garbi, Zalantza eta egia. Bueno, has gaitezen. Ados, urtarriak 26 ditu gaur eta osteguna da, ongietorri guztioi, bigarren kafera, naiz irratian zarete.
Esan du Gorka Santestebanek Oiana oso dantzariona dela, eta ni ez eta saiatu naiz koreografia eraldatzen. Bai, konturatu naiz, Ez daukat arte gehiagirik. Ez nago gehiagik komentzitu, baina bueno, ondo zaz. Akaso despresurizatuta nago Oiana Maritorena Genbe, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Maria Romero Laspiura, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Kotxau batetik sartu eta ez diogu eseritzen ere utzi. Hizketan ari zaizuen hau Inigo Asensio Lurbide gaur, bigarren kafeak 518 garrena du, urtarrilak 26, arratsaldeak 4 eta 14 minutu, eta hementxe Oiana eta biok Laister Mariarekin batera 3 izan, eta arratsaldean zehar askoz gehiago izateko prest, jende asko igaroko dakor, bigarren kafetik. Ez dakit denentzat kafe izango duen, eskerrako Oiana ez zen kafezalea. Aspaldiezken nuen bigarren kafea hasi kantuarekin abiatzen, baina gaur txibatu digute kantu honen sortzaile kide edo, taldekide behintzat baden, seguru kantuaren sorkuntzan ere erru asko izan duela, Inigo Etxarriren urtebetetzea dela. Zoriona! Tira, bukatu dugu Inigo Etxarrik sortu zuen sintoniarekin gure sarrera, eta abiatu dugu Inigo Etxarrik eta Lider Nandok, eta pentsatzen dute, liertarre guztien artean ere, osatutako kantu ederronekin, hasi kantuarekin abiatuko dugu gaurkoa, eta ondo has dezala. Ez dakit urte berri hau Inigo Etxarrik, ez da izan bagarren adun, zenbat urte izango ditu Etxarrik? Ez dakit. Etxarri, zenbat urte dauzkazu? Izajoa, sartzen ari da. Gaino zer denik baretzeko ez dut behar bestetik. Oiana Maritorena Genbe. Atxaldeon, bai, jetxi nahi Ez, nahi gabe. Zein da zure maite duta? Begira, gaur maite dut ez bat dakart. Era. Gaina goizian bizi izan dudet eta etzai gustatu. Kaletik nindoan, Donostiako bulebarretik hain zuzen ere, lanera bidean, eta, bazi joan pertsona bat bakarrik hizketan, eta gia da, jendeari ari zitzaion zerbait esaten, baina nik uste dut ere oso modu txarrean etzen ari, bagian, buru osasun arazoren bat zeukan, edo bestela etzegoen, bere honenean, ez? Baina etzai gustatu nola erantzun duen justu zabor biltzaile batek. Berari zerbait esan dio, baina esan du, "¿Qué anda este gilipollas?" Olako espresio bat, eta pentsatuet, zeitxusia, ez dakizu pertsona hau nondik datorren, nola dagoen, zergatik ari den horrela, eta olako espresioa entzutiak, ez dakit, etzai gustatu. Eta, pixkatola gaizki bezala sentitu naiz, eta etzai gustatzen batzutan esaten ditugunan horrelako gauza jakin gabe bestea ere zergatik ari den agian, baztakit, behartzuen zuri zerbait esan behartzizun, ez dut uste iraintzen ari zenik, nik ez dut irainik entzun, baina bestearen aldetik eta etzai gustatu. Azkenaldian, desente Mariarire mikroerikiko diot, desente ikusten da sare sozialetan, ez dakit meme deitzen zaion humorezkoa ezpada, beti egiten dut zalantzau, baina tira horrelako diseinu bat, mezu bat transmititzeko, eta jartzen du, ez dakizu zurekin kalean topatzen duzun pertsona horrek, edo epaitzen ari zaren pertsona hori nondik ari den igarotzen, zer ari den bizitzen eta zer duen bere buruen, beraz, etzazu epaitu eta izan jator edo horrelako zerbait esaten du ez dakite mezua. Baina konturatu gabe. Ateratzen zaizkigu, baina gainera izan da hola modu, ze igual pentsatu dezakezu ere, ez dakit. Baina hola esan du, mundu guztiak entzuteko modun zenik entzunet, eta ez nengoen ondoan, eta
Takit, bai. Urrez nintzen estali geruzak abiluztu zegia desestali Maria Romero Laspiur. Ba, Arratxaldeon, azteko, Hemen hasi gara zapla, bai. zinaz ere maite duta, Maria? Aber nere, maite duta, eske justo oianarekin bat, negoan pentsatzen nire buruan, zelan askotan etortzen jatan dendara, jende asko. Claro, igual beran historioarekin buruan, eta, claro, niri kontatzen sartzen jatan horbait, eta azte jata beran bizitza guztia kontatzen, eta nire egia esan, oso zaitzen jata, jende horreri borde erantzutia. Eta askotan igual geratzen jata, igual pertsona hori 10 minutu hitz egiten, edo beran historioa kontatzen, eta bebai, politxa iruditzen jata, ze berak behar hori dauka, ez? Eta jende asko, supongo, bialiko detzala kalera, en plan, venga, gaur. Eta nik askotan ez dakit ez esaten orduan. Baina nik uste dut batzutan zuten diet, edo dirua eskatzen, eta, bueno, pixka danetikan, ez? Azkenean beti jende desberdina sartzen gata, eta bernetan, eta toki publikoetan, imaginatzen dut, oraindik gehiago. Baina hori, ez dakigula pertsona hori zegoeratan dagoen, orduan askotan zaila da, ez? Bai. Eta nik uste dut batzutan askok norbaitek entzutea behar du, ez? Jende askok, eta batzutan igual zure munduan zaude, eta presaka, eta baino begiratu eta pixka bat entzute hori eskertzen da askotan, eta jende asko, okoitza bere zea daukagu egoera, batzuk asko ere bakarri biziko dira, eta hor sartzen dira, beraien zea horrekin ez, eta niri ere kostatuko litzaake asko bidaltze edo zerbaitola egitea esan. Baina horrein aipatzen ari zaretela gogoratu dut, ziurrenik aurreko larun batean, egon nintzelako, garai batean lan egin nuen inguru batean, Irungo auzo batean, eta unibertsitate garaian enbilela, lagun batek proposatu zidan saltaile lanak egitea. Gas salmentak egitea, atezate. Asensiozuk piloa salduko zenuke. Bueno, egia esan, beak ematen zizkidan erreferentziekin, ikzen, diru pixkat, egia esan, behar dut, unibertsitatean egon, han musikako klaseak ematen dituen ikastetxe batean eguerdietan, baina, bueno, bi eguerditan, ez zegoen gaizki ordainduta, ez dauket kejarik, baina ez ziren ordu asko, eta Iruñean bizitza, gurasoei dirua eskatzeko eta, kosta egiten zen, eta, animatuko naiz. Animatu, eta baita saldu ere. Asko gainera, ez? Bai, ez dut bizitzan hainbeste diru irabazi, eta ez dut bizitzan hainbeste diru irabaziko. Gauzak... Arteak ez dizu. Balio zen horretarako saltzeko, saltzeko. Netako oso zaila da hori. Neri asko kostatuko Neri pilua kostatuko jatan. Hori goatzen naiz jendeak esan zen, nik nizuke ate irikiko. Jotenek esaten dia zue berdina, eta nahi ate irikitzen dianan erdiak firmatzen dit kontratua. Horrela zantzapla! Orduan zantzema jende rapatzen zen etxian, bazion jendea oso garbi, beste batzuk beldur asko, kontu korronte zenbakian bartzi zuen, sinatu bartuten kontratu bat, produktu gardena zan, ez zeuken tramparik, deskontu bazan, aldatzen zuten euren konpainia, baina ez zeukaten permanentziarik, beraz, berriz ere bueltatu zitezkeen betikora, eta baina kontua da, ni han konturatu nintzela, eta gaztetxo, unibertsitate garaian, jendeak ze bakardade bizi dituen, eta bakoitzak zen mundu, eta orain aipatzen ari zinaten honekin, gogoratu naiz ez, batzuetan zu joan, eta nahi zenun lehen mailen kontratu bat itxi sinatu, eta komisioarekin bueltatu, eta diru hori egin, eta jendeak berdin zaion, euneko 10% deskontu egingo badiazu oso ondo, baina emaztea duela bostia eta hiltzen, edo semea drogekin arazoetan daukat, edo beste hau ez dakizer, eta jendeak itzegin egin nahi zuen, eta maiketakoa jarri nahi zizun, eta batzutan asumitzen zenun, ordu bete pasata ere nahiko oso ondo ordainuta zegoela ordura. Ze, komisio bat, €30 horago zerbait izan momentu hartan, diru desente zan, orain ere ordua €30 hartzeneko horatzen ditun. Eta orduan, pasatzen ditun, eta oso esperientzia aberasgarri izan zen, batzutan oso lan traketxa zan, etzen nola erosoa, ez dizuetukatuko, etxe ibiltzea, jendea batzutan molestian zatu zela sentitzen duenean, baina besteen bate esperientzia hola politere eta zesango dizuet, dirosko irabazten nula, lan ordu gutxi eginda, eta geroztik unibertsitate bukatzen joan, eta kazetaritzaren, eta artearen, eta sorkuntzaren, eta musikaren, eta mundu hauetan, batek ez du goiz batean enbeste diru irabazten, batzutan aste betean ere ez.
Baina maite dut lan hark eman zizkidan alako esperientziak eta jende entzuten eta jendearen bakardade hori deskubritzea, eta maite dut nire gaur egungo ofizioa, diru gutxiago, askoz diru gutxiago irabazita ere egiten dudala zenik ofizio asko daukat, baina ez da bat ere hola aberasteko moduk horietakoa. Honen, duintasunez bizitzeko bai, eta nahiko eta sobran da. Ba, egia da, onten pentsatzen zure esperientzia hortan, etorri jatala, horrekin inan lala pelikula bat, edo serie bat, edo abesti bat. Hainbeste bizitza desberdinez. Osea, pertsonai bakoitzaren bizitza guztiak batuz. Erabat, ez dakit? Nola, saltzaile batek, egoiz batean adibidez, topa ditzaken 10 salmente saiakera horietan, 10 pertsona ezberdin horiekin. Jarri gidoia martxan. Ontsen, zegoazela kontatzen, imagina oindot eta iruditu jata interesgarra izan dela. Mira, historia batetik sortu egin du berak zuzenean. Bai, ze ona. Bueno, Inigo Etxarrik erantzun du esan du 26 gehi bez. Zenbat urte dia. Bueno. Ze ona 26 gehi bez. Eta Gorka Santestebanek esan digu lehen Oiana oso dantzari hona dela. Eta ni oso dantzari txarra naizela, baina esan du nire gaurko Baiet, goran esan duian. Bai, Inigo ezain beste. Ez esan oso txarra ezain beste. Baina ezain beste esaten danean hor badago ironia implizito bat, ez? Nere gaurko maite duta da neguan gaudela, eta ze gogo txokolate bat hartzeko txurrokin, lagunekin, edo ez ezagunekin, gai bat hartuta. Hau pago juri esan du, egie da, ulertzen dut, nik bakarrik hitz egin dut, txikitan. Bueno, nik bai, txikitan, orain ere. Nik ere bai, asko. Bat ez ere jendek galdutzen dian, eta zuk, elebidu naizaki, ze hizkuntzatan pentsatzen dezu. Eta jo, ze zaila hori, baina bakarrik hitz egiten dudanean, euskeraz, normalean. Bai. Espalin bada igual, ari zarela bakarrik hitz egiten, gertatuko dan zerbait visualizatzen, ez? Orkezpen bat prestatzen, edo bilera bat visualizatu edo verbalizatu nahian, baina orokorrean euskeraz eta nik ere bakarrik hitz egiten Gorka, ze ustezu ba. Hau goza naturala eta ona da. Eta ona da aurrera egitea, bizitzan. Eta gaurko irratsaioan ere bai, 4:26 minutu naiz irratian, Bigarren kafean zuzenean. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, Bigarren kafea. Eta adi, jaun Andreok, entzule zareten hoiek, DJ Laspiur abiatzen dugulako. Eta dantza jarriko gaitonek. The thing that makes birds forget to sing, yes, you got that thing. Aurreratu dizuegu, gaurko sarreran Maria Romero Laspiurrekin aritu behar genuela, nolabait bidaiek artearen sorkuntzan izan duten eragina aztertzen. Bidaiak arte eta sorkuntza inspiratzen du? Eta hemen badago lehenengo erantzun. Bai, leku baten edertasunak. Bai, baina gauza gehiago ere badaude hor, ez? Ez estetikak bakarrik. Ez da estetika bakarrik, da kultura, dira usainak, dira soinuak, da ez dakit atmosfera bat. Askotan, ez bakarrik, lekuko edertasunak egiten ditu elementu asko egiten edertasun hori, ez? Bakarrik paisai batek edo gauza polit batek, baiz eta bizipen batek. Eta niretako, ointzen, itzen dugu pixkat, ze artista, inspiratu dira beraen bidaia garrantzitsuetan, beraen bizitzako bidaia garrantzitsuetan, eta justo, pentsatzen neola gai hontan, abesti hau, eta Midnight in Paris pelikulako askotan hitz egin dugu, baina, gaur bai, abesti bada, hain eman sartu pixkat Pariseko arte mundu hortan, eta, klaro, burura torri jata, Midnight in Pariseko pertsonaia bai idazlea dela, eta Parisen inspirazioa lortzen duela, esperientzia horrekin. Beran bidaia raro horrekin. Ze bidaia raro polita. Baina polita, claro. Egon irakurrinen inteligentzia artifizialak, adimen artifizialak Leicester lortuko dula, eta hemen bikoizaiak kezkatuta zeuden, aktore baten ahotsa hizkuntza ezberdinetara eramatea haren ahots tonuarekin. Eta hori izango zen, tar pelikulako Kate Blanchett entzutea euskeraz. Eta hori lortuko duela, baina are gehiago, orain gertatzen ari dena da, egiten duela iak ahoaren mugimendua egokitu itzultzailearen testura. Alegia, this is not fucking funny, esaten badu, eta zuko euskera esangoa zenu, honek ez dauka graziazi pitzik, ahoaren mugimenduak egokitzen ditu testu horrekin bat egiteko. Hori itzultzaileen doai bat izan da, alegia, testuare eta modua pixkat egokitzea, hori egingo duela, eta Twitterren norbaite galdetzen zuen, eta Leicester
ikusal izango duzu zure aurpegia pelikula bateko protagonista bezala. Alegia, hartu pelikula bat eta zure aurpegia jarri Blancheti. Eta are gehiago, iak egin alko bazintu zu pelikula ondoko protagonistaren bidaian murgildu, baina benetan hori izango zen gauza zoragarri bat. Baina ez du lortuko. Guk ez dugu ikusi. Justo honekin bentzatzen, lagun baten despedida ingen aurrek urtean, eta, txikitan, berak erten zeban, txikitan, gaztia ginean, franpereak deitu zioen la telefonoz. Eta orduan, guk esan pentsau genuen, beran despedidantzako, itxan diogu, simulazio bat, franpereak, mezu bat bidali balio bezala, ez? Eta aurkitu neban, programa bat interneten, zuk ipinalozula testu bat, eta pertsonaiak tekstu hori izaten duena. Oino, duela gutxi hau, ez? Bai. Bale. Eta jarri zenuten franperea. Iraganean edo, baina azken urteterdi bi urtetan edo hau nahiko, zegin dugu inoiz uste dut. Baina uste dute nahiko motzak girila, zaila zela olako testu luze bat ipintzia. Baina intzenioten, franperea azkenean ez. Lortu. Ez bidali nion Instagrametik amezu bat, aberrea, eta azkenean ez egun kasari bez. Franperea, mesedez. Ez dizizut horako hainbeste gauza eskatuko, Eskadibo. Etxeala, ez dakit, etxeala... Zertan nabil? Aktorea zen, edo batzuk ez Sufjan Stevens etzea. Hori da. Ez dakit zertan dabil, baina... Takit, horrelako gauzatxo bat, igual behintzat erantzun. Naiz eta bideoa ez egin, pizkat erantzun. A ber, 1+1 son 7ko franpereark bere jiran sopayasoren bertsu bat egiten zun. Takit, atea kontuak ze horrek. Badago. Lanean dabil. Bai, hori hain naiz, 21 eta 22 ere gauzakin ditu. Bai, lanean egongo da, baina, behintzat erantzun bat. Bai, jakina. Bai, gauza bek. Aizue, Parisen Midnight in Paris, Pariseko Midnight in Parisko protagonistaren bidai hori egingo genukeku gustora, horrelako kasko neurologiko bat jarri eta teknologiari bidaiatzen utzita, baina bidaia Parisetik Irla Markesetara edo egingo dugu barko tartea biatzeko. Zelan pintoreak eta artistak inspiratu ziren beran bidaietan, pixkat beran lana sortzeko. Eta, hauetariko. Holan famosuena da Gauguin. Gauguin, txikitan Perura juntzan bebait, txikitan ze beran ama Perukoa zen, orduan Parisetikan Perura juntziren eta beran txiki aroa, pasatu zuen, llegaro zuen Perun. Garai hortako bizipenak eta bar, ikusten dira gero beran lanen eragina, beran lanen simbologian eta bar. Eta horrek garrantzia izan zen, ze azkenean beran bizitza beti izan zen bidai bat. Perutikan gero bueltatu zen Parisera, Parisen egon zan lanian lehenengo marino moduan itxasotikan Indietara eta bar juten, eta gero berriro bueltatu zen Parisera. Eta, bertan beran negozioetan, negozio honak eukizituen, baina gero berrepente, danak, boltzaren, egon zan krisi bat, eta burtzaren erorketa bat egon zan, 19. mendeko hasieran, ez. 20. mendeko hasieran. 19. mende hasieran burtsatzen egon. Hori da. 20. mendeko hasieran, eta orduan, berak esan zeban, ontsen, hasiko nahi margotzen. Eta berari beti interesa hojako margoaren, eta artearen asunto hau, ze beran negoziotan ere, artearen negozioak zituen, ez? Eta, hasi izan margotzen, eta Pizarroren eta Zezanen influenzia asko izan zeban, eta abar, eta olako baten, bera margotzen eta, pixkanaka hobetzen juntzen nenean, bueltatu zen beran ideiara bidaiatzeko. Eta juntzen Martiniketara lehengo, eta gero Tahitira. Utzi zeban beran familia guztia eta dena, eta Tahitira juntzen, eta, egia da, beran pinturaren garairik garrantzitsuena izan zela Tahitin egon zenean. Ze, asko inspiratu zion bertako primitibotasuna eta bertako kultura. Azkenean beraz egon pixkat Pariseko bizitza hortatik pixkat nekatuta eta industrializazioak eta karri zuen gauza guztietatik nekatuta. Gertatzen zen nik usteo garaiko artista guztiekin bezala, ez?
Eta orduan berantzako jutea bertara Taitira izan zan pixka deskubrimentu bat. Eta horrek eragin zan pila bat beran lanen koloreetan adibidez. Ez, beran hasierako tonalidadeak askoz suabeagoa ziren, baina bertara joan zenean, azkenean bertako kulturaren eraginez eta koloreak guztiz biziagoak bihurtzen dira eta kontrasteak berden eta kolore gorrien eta hotzaen eta beroen artean oso potenteak dira. Eta bertan bebai musa asko topatu zituen. Egia da Gogenek, emakumeekin, bertako emakume askokin egon zala, pizkat kritikatzen moduan, eskondu zan emakume batekin 14 urte zitula, garai hontan izango zala pizkat, ez da, como un poco aslanda, abuso edo. Ze ez da normala, claro, gaur egun ez da normal ikusten, garai hortan, supongo, normalizatuta zegoela, 14 urteko emakume batekin eskontzea eta ume bat eukitzea, baina gaur egun ez, imaginatu bakarrik ja, pixkat zikina edo, arraro litzateke behintzat gure kultura oksidentaletan. Hortik aurrera kultura ezain oksidentaletan ere espalin bada oso machismotik gertatzen den zerbait, ez da ohikoa. Alegia, gizon bat 14 urteko neska batekin zoritxerrez ezkontzea oraindik gertatu egiten da, alderantziz esango nuke ez dela gertatzen, beraz hor badago ere. Eta hori da, eta estruktural bat ez. Bertako emakumen irudi pila bat margotu zituen, bertako emakumeak inspiratu zutelako pila bat. Normala da ere ez, artista batengan kokadezagun, Gogenik begiratu behar izan dute, 48an jaio zen, 1848an, beraz, burtsaren krisi hori 19. mende bukaeran izan zen, ze bera 20. mende hasieran hiltzen 1903an. 19. mendeko bigarren erdian bizizan den norbaitentzat Parisen bizi bazara, zure mundu ikuskera eta zure iruditeria, zure estimulo bisualaren nahiko mugatua da. Egia da, berak, bidaiatzeko aukerak izula. Parisera juntzela eta horria bi mundu oso desberdin ikusi zitula txikitatik, eta gero berak eukizabela aukera indietara joteko eta beran lanangatik. Orduan, nik uste dut beran ikuspegia nahiko amplioagoa zela, igual, edo Parisen bizizan edo zein pertsona baino, ez? Edo, por ejemplo, Van Goghek Arlesen topatu zuen inspirazioa, baina ezen Frantziatik atera. Naiz eta Frantziako herri txiki horrek inspiratu, Parisetik bertara juntzan, eta claro, ez da berdina, de repente Taitira jutea, eta Taitin dagoen beste kultura indigena hortan murgiltzeko, desberdintasun hau. Eta, azkenean hori, Gogenen lanak zerikusia daka bizi izan zuen esperientzia guzti horiek eragin zutelako, ez? Eta adibidez, dago Rousseau, beraz ez dela atera Parisetik, baina Rousseau inspirazioa topatu zuen Pariseko jardin botanikoan, eta margotu zituen olako paisai exotiko batzuk Parisetik atera barik. Egia da, ez dakit. Beran esentzian, neri Rousseau asko gustatzen jata, eta dakit, dituen paisaien magia hori, bebai transmititzen duela era desberdinean, ez duelako ezagutzen benetan zelakoak izango ziren, edo baso exotiko edo. Oraindik ondorengo belaunaldietan ere behar hori ez, bidaiatzeko eta topatzeko egon zen, esango nuke, Matisek egin zuela gero, ez? Haren bideari jarraipena. Matiz zan, zezanen lanaren oso, pila bat gustatzen zitzaion, eta orduan, 60 urte zituela, berak 1930 urtean, erabaki zuen, Pasifikoa gurutzatzea guztiz, eta Taitira jotea. Eta bertan bebai, sortu zituen beran lan batzuk, nahiko garrantzitsuak, egia da Matizen koloreak eta formak egiteko era, oso exotiko edo igual tropikala da, naiz eta Parisen bizi.
ez? Eta igual ez dela hainbeste hainbeste ikusten izan zuen eragina, bertan bizi izanaren eragina. Motzagoa izan zen beran etapa bertan, 3 hilabete bakarrik egon zen, eta orduan, klaro, nik uste bai, pixkat arnaz bat hartzeko eta bertako exotismo hori Pixkat behintzat, pixkat hartzeko, bai. Baina, klaro, zezan bertan hil, gogen bertan hil zen eta dena, bertan geratu zen ja bizitzera maite minduta tokiko emakume eta paisaietaz. Eta gogen eta Matizetik pasatuko gara Georgia O'Keeffera. Ez dakit ezagutzen dut Georgia O'Keeffen lana. Nik uste dut, bai, gaina uste dut hemen aipatu dugula, ez? Bai, bateran baten, bai, eta oso koloretsua baita. Georgia O'Keeffe Amerikarra zen, bueno, bera da modernismo amerikarraren abiarazlea, gutxi gora bera, eta, bueno, naiz eta bera Wisconsinen jaio, beran ikasketak Chicagon eta New Yorken egin zituen. Eta New Yorken ikasteak eragin zion pila bat beran hasierako lanak burutzerako orduan. Berak irudikatu zituen New Yorkeko etxe horratzak, era batera, pixkat abstraktora, pixkat era abstraktora eramanez. Eta garaiko Amerikar pinturaren barruan, nik uste dut zerbait oso desberdina eta vanguardista eran irudikatu zituela. Egia da, hor hasi zela lanean etxe horratzen artean, baina benetan maite mindu zion bidaia izan zala Mexiko berrira joan zenean. Bidai bat egin zuen bertara eta bertako paisaiak eta animalien zurrek inspiratu zioten pila bat beran lana burutzerako orduan. Baita beraien kolore, beroak eta desertuaren kolorea. Azaldu behar diogu akaso entzuleari zen nasgarria da, Mexiko berria gazteleraz Nuevo México, gazteleraz eta izen ofizial bezala Nuevo México izenekoa, gaur egun estatu batuetan dago. Orduan ere estatu batuen parte zen, baina lehenago Mexiko independientearen herrialde edo lurralde izan zen. Eta mugan dago, Chihuahua, Ciudad Juárez, iriagatik ezaguna den Mexiko iparraldeko estatua mugan du. Beraz, estetikoki ere, desertua, Arizona inguru hori, Texas inguru hori, New Yorkekin oso bestelakoa den lurraldea da, naiz eta estatu batu barruan egon, eta Nuevo México, Amerikako estatu batuetan dago, baina bai, estetika mexikar, zentroamerikar hori badauka, oraindik ere, baina pentsa garai hauetan ari gehiago. Hori da, azkenean estatu batuak dituzte parte oso desberdinak, eta bera hasieran jaio zen Wisconsinen dela iparraldeko herrialde bat, gero Wisconsinetikan junzan New Yorkera, eta New Yorketikan guztiz aldatu zuen, eta Mexiko berrira jontzen orduan. Hiru herrialde bezala. Guztiz desberdina, bai. Naiz eta estatu batuetan egon hirurak, claro, azkenean estatu batuak da estatu bat oso handia kontinentala, ez dakizena esplikau. Orduan, eragin pila bat aukizan, eta beran azkenenko lanak, eta beran bizitzako lanaren garrantzitsu, badira beran lora, eta beran lorak ikusteko era abstraktu hori, hori New Yorken hasi zela garatzen, baina Mexiko berriko etapa honek eragin zion pila bat beran lanean, eta nahi balin badezue ikusi, argi ikusi aldozue, zelan bertako kolorek eragin pila bat izan zuten berain paisaietan, ez da. Eta berak, holan esatea bera oso garrantzitsua izan zela garaiko artista moduan, eta, 1996 urtean, bera 1987an jaio zen, eta 1986an hil zen, ia 100 urtekin. Eta 1986an, beran lana moman erakutzi ahal izan zuen. Orduan, garaiko artista zen, baina garaian famatua zen. Eta ez dakit zuei, bidaien batek inspiratu izuen
zuen lana edo zuen diska bat ateratzerako orduan. Nik askotan kontatu dut hau, askotan entrevista batzuk eman izan ditutez, postal kolekzionistak, nire musika proiektuaren baitan, eta hori erabat, Mexiko irian nengoela abiatutako joera bat da, espaldi konposatu gabe, abestiak egin gabe nengoen, eta antxe gitale bat erosi eta abiatu nuen. Eta orduztik, ia kantu guztiak bidaietan sortu ditut. Askotan, bidaiak inspiratzen hauelako, baino pixkate erromantizismoarekin duko diot, batzutan bidaietan topatzen dudalako denbora, akaso hor buruan dabiltzan ideiak lurreratzeko, eta baino bai, horre estatuatutan aritu garela, adibidez, Buffalo herrira joan nahi nuen, Wyoming estatuan, Casper Cityko aeroportuan, eta kotxe alokatu ezin, gidabaimena nazioarteko nuelako, ezin trenik edo autobusik edo hartu, ze oso herri txikia zen, eta oso lurralde zabalean, eta ilunabar batean antxe, maleta guztiak hartuta, ni dokumentala grabatzen ebien, 35 bat kiloko ekipajearekin, eta antxe ilunabarra, hartu arnasa ikusi hau, eta esan zidaten inoiz, Wyoming inguru hartako zeru ilunabarraiek estatu batuetako ederrenak zirela. Hau Boisiko lagun batek esan zidan, Wyomingen ilunabarrak ikaragarriak dira. Eta handik urte bira Hegokorean nengoela, hasi nintzen idazten kantu bat momentuari buruz, edo momentu hartatik abiatuta. Eta ilunabarra, eta bidaiatzea, eta horrelako momentu inspirazio konkretukoak ere izan ditut desente. Baina bai, orokorrean ni bidaiatzeak bai eman dite sormenerako aitzaki asko. Eta batzutan hori arnasare bai, beste abiadura bat, hegazkinek, trenek, garraio bideak oso presente daude, baina benetan garraio bideetan ere askotan idazten dudalako edo hartzen dudalako denbora hori. Hori da, bai, batzutan ez egunerakotasunean ez dakagu denborarik. Geldi egoteko eta momentutxo bat hartzeko horretarako, eta igual hor gaude pixka lasaio eta bebai buruari bueltak emoten, bidaietan, Eta niri adibidez jo nintzenean, Londresen bizi izan nintzenean, nire Londreseko serie hori izan zen txikitako oroipenetan basautakoa, ez? Eta azkenean zen, claro, ni jo nintzen Londresera bakarrik, eta sentitzen zara hain bakarrik, beste garaiko pentsamendu batzuk etortzen jazu zela burura, basure adibidez, hori, beste bidai batean, estatu batuetako burupenak, ez? Etortzen jazu burura. Orduan azkenean, naiz eta bidaiak, igual inspirazio hori ez eman, bai ematen dizula, denbora hori pentsatzeko beste gauza batzuetan, eta erlazionatzeko... Bai, hori da. Batzutan inspirazioa ere, akaso, baina... inspirazioa ere, baina bai momentuak, usainek ere ez, munduko leku askok, ezberdin usaitzen dute euren artean, eta usaimenarekin, ez dakit, olako vinkulazio emozionalak sortzen badituzu, usain batek segituan sortzen du joera zerbaiterako, ez, eta, nik onartu behar dut gertatzen zaidala, bai. Nik egia da, nik ez dudala normalean sortzen, ez? Nik antzerkia edo dantza egiten du, baina egia da sorkuntzan ez naizela oso buru belarri sartu. Baina bidaiatzen dudanean, nik uste dut badagoela ia beti bidaietan momenturen bat, non leku batean dantzatzen hasten naizen. Edo ez dakit, edo ondartza batean, edo mendian, edo ordun seguraski inspiratu eren modu batera inspiratzen hau, niretzako ez da gero sorkuntza batean erabiltzen dudan zerbait, baina agian badago momentu bat hor nahi gabe gorputzarekin hasten naizena. Bai, eta gero hor badago ez da Zuri Maria pasatzen zaizun pinturarekin, Oianari adidez, pinturarekin edo beste arte batzuekin, Oianari dantzarekin pasatzen zaiona, baina nik iritsi hostel batera, eta piano bat baldin badago, da bidai horri arnasa emateko beste modu bat, ez? Gogo bat jotzeko edo gitarra bat hartzeko edo zer gauza egiteko, zait pasatzen zaizun edo beste modu batera bizi duzu. Bai, niri askotan partzen jatana da, dakatela gogo asko etxera bueltatzeko eta ez deko zerbait sortzen. Baita. Ez da, klaro, igual momentuan ez da, kuadernotxo txiki bat eramaten dutela nerekin, baina ez da katolan kit guztia, ez da, eta gero, bueltatzen egila energia horrekin sortzeko etxean ideia guztiekin. Batzutan ematen dira sormenak eta beste batzutan ez. Baina justo galetzen entzun hori, azkenean, musikan ere egon dira diskak inspiratuta baita tokietan.
Ari gara John Lennonen Give Some Truth entzuten, Imagine diskotik, eta esango nuke hor ere, bidei batek eragin handi izan zela, ez? Bai, New Yorkera jun zen, Yoko Onorekin batera, eta bertan, topatu zituen artista ezberdinak, eta bai, jazzaren, influenzia pila bat, ez? Garaiko, jazz estena, New Yorkeko jazz estena horren influenzia asko. Bai, Miles Davisekin justo bai, erlazio bat sortu zuen bidai hortan, eta baita beste musikari batekin, deitzen zela Frank Zappa, eta, beraiekin sortu zuen erlazio horrek, eragin handia izan zuen gero sormen hontan. Ez bakarrik New Yorken bizi izan zituen bizipen guztia, baizik eta zeintzuk topatu zituen bertan, eta musika horrek transmitutu ziona gero berandizka hau sortzeko. Azkenean diskaren parte New Yorken ere grabatu zuen, eta interesgarria bai zelan ez toki batek eta bertan topatzen dituzun soinu berriek eragina izan alduten sormenean. Pentsa, ipatzen ari zaren hortatik gogoratu dut, bossa nova esaterako sortzen da, ez? Brasilgo samba eta musika tradizionaletik, eta Antonio Carlos Jobim, eta lako jende honek, estatu batuetako jazz musikariekin bat egiten duenan, eta esango nuke Miles tartean dagoela, eta sortzen den nahasketa hortatik, azten dala, ez? Beste harmonia batzutan murgiltzen musika tradizional brasildar hori, eta bidai haietan azten direla beste musika ikuskera bat hartzen, eta sortzen da estilo musikal oso bat, gaur egun bossa nova dena, ez? Prozesu luzexeagoan, baina hola nola baite labur azalduta, beraz, bai, azkenean gauzaiek eraginera batekoa dute. Musika, baina beste disiplinetan ere gertatzen da, ez? Baita, eta niri, lan soinuek ekartzen dutena burura, ez? Etorri jatan bebai burura, Zuro pelikula, Mikel Gurrearena. Oso politza. Zinetan dago bide batez. Berriro buelta da. Oraindik Euskal Herriko zine batzutan ikusezak ez zuen. Igual Goia sariekin bat bueltatuko dut. Adibidez, Irungo Amaia antzokian badakit urtarriaren 31 arte programatuta dagoela. Ikusi dudalako, naiz hasi begiratzen, baina bilaketa egiten baduzu zuen inguruan, akaso topatuko duzue. Eta oso da gomendagarria. Eta soinua, aipatu duzula, guazen dut, Mikel Gurreari nik horixe galdetu nion, zinemaldian entrevistatu genuenean, ze lizentzia hartu zuen, eta ze fetitxea, kortxoak, ez, zuroak berak, irikitzerakoan, austerakoan, artelatza da, alkornoke zuaitza, ez, hortarako erabiltzen dena, da, zarata hori nola egiten zuen, horrek berak zinematografia osoa dauka atzean, hor dago narrazioaren geldiune bat, eta zema gauza esan ditzaken, eta, berak ere hor bidei batik abiatu zuen, ez? Hori da, bai, berak, beran gazte garaian edo ikasketa garaian xoxa batzuk irabazteko, juntzan Kataluniako iparraldeko basoetara lanera, beran karen familiaren kontaktu batengatik, eta horrek inspiratu zion gero pelikula egiteko, eta hori bidaietaz berba egiten, da soinuetaz berba egiten, iruditu zait bai zela adibide oso polit bat, eta oso gomendagarri bat ikusteko egun hauetan, eta niri pila bat gustatu zitzaidan, bai historioa eta bai pelikula zen lehina dagoen, espero dut gainera Goia sarietarako izendatuta daola. Zuzendari gazte honenaren Goia sarirako izendapena, eta Biki Luengok ere aktore protagonista honenarako. Irabazi dituzte ontzen, zelan da, Katalunian ematen diren sariak? Gaudi sariak, bai. Biak. Bikik, bai Paul, eta bai Mikel Gurreak zuzendari berria bezala. Paulen interpreta nola abizena, oraintxe ari garen Paul esaten, bilatuko du gore, baina bere interpretazioa ere asko gustatu zitzaidan. Egia da, biak oso ondo dago. Bai, Biki Luengorena geratzen dela hor hain handi, baina netzako Paulek ere ikarrarrizko lana egiten du, eta... Bai, biek, eta aktore guztia, aktore asko naturalak dira, ez dira aktore profesionalak, eta nik uste oso ondo daudela denak. Eta zelan dagoen eginda pelikula, niri asko gustatu zitzaidan. Nik ez dut ikusi. Ikusteko aukera bat duzue. Nik zinemaldien ikusi nuen gauzarik gustokoenetakoa izan zen. Eta gero Mikel Gurean izan genuen, eta Euskal Zinearen lan bat hain goran ikusteare, gauza ederra da bai.
Kimes Estima, Mishimaren kantua, nola oskatzen dau, Kimes Estima? Holako zerbait izango da. Bai, katalanan ikulertu ondo, berbain erdipurdi. Egia da, nahi nebala topatu, zuron agertzen dena bestia, dantza egiten dute, egoten da, badago estena bat dantzan jartzen direna protagonistak, baina ez dut dala topatu. Ez da hola spotin, ez inon, ez dakit. Saiatu naiz, baina ez egoen. Mishima bebai asko gustatzen zait, eta... Mikel Gurrari galetuko dio nondik atera duten... Eta hemen nabil, Paulen izenaren bila, baina... Ai ama, ze gauza gertatzen diren. Aterako, eta pentsa erresa dela gaur egun, interneten gauzak topatzea, baina... Pol López, bai. Pol López. Tira, arratsaleko 5:00 6 minutu ditugu, eta 6 minutu hauek baliatuko ditugu Mariarekin azken jauzitxoa egiteko, ze beste mota batereko bidaia ere bada modak eskaintzen duena. Bai, azkenean, ongo astean da, izan da mutilen moda astea, mutilentzako erroparen moda astea, baina baita goi joskintzaren astea. Parisen. Eta, egon dira desfile desberdina, Chanel, Dior, denetarik. Chanel, Dior, Valentino, tal. Eta, hoien artean, Schiaparellik ere egin du desfilea. Eta, izan da bastante polemikoa, zazkenean, Schiaparellik hitz egin dugu noiz baiten Schiaparellik izan diseinatzaile bat 20. mendekoa, emakume bat oso surrealismoarekin oso lotua eta artista eta diseinatzailea, eta ontsen beran legadoa moduan hartu dau diseinatzaile batek, eta zida pixkat berriro Schiaparelli marka, goruntzera ematen. Egon ziren urte batzu, pixkat zegoela astuta moduan, eta poliki-poliki hasi da fama hartzen berriro. Eta, oingo astean, izan da beran desfilea, Parisen, eta, bera, beran bidaia ez da izan nunbaitzera, baizik eta Danteren Jainkosko komediaren Infernura. Eta, historia honen barruan, edo inspiratuta dago kolekzio guztia. Eta, oso polemikoa eta ikusteko oso lan polita izan da, azkenean nahiko, ez dakit, impactantea dia irudia, azkenean daude soineko batzuk, lehoi batzuen arpegiekin, eta tigre batzuen arpegiekin, eta horrelako surrealismoko irudiak erroparekin nahaztuta. Eta, pixka polemikoa izan da, azkenean animaliak ziren, baina, aurkezpenean, esplikatu dute moduan, animali hauek eginda daude, guztiz sortuta zerotikan, sintetikoki sortuak, baizik eta ez da azala, ez da animaliaren azala, edo animaliaren larrua, baizik eta dena da sintetikoa, eta dia eskultorikoak, ez dakizena esplikatu, da super hiperrealismo, surrealismo, eskultorikoa, eta zelan soineko batzutik ateratzen diren animalien arpegiak disekatuta baldin badezegozen moduan, eta infernu honen irudiak dira benak. Eta bertan, Doiakat musikaria bebai desfilera gonbidatua izan da, askotan ontzen desfile guztietan bebai, ez da bakarrik desfilean gertatzen dena, baizik eta gonbidatuak zelan doia zen jantzita. Horrek bebai egiten du desfilea. De hecho, gonbidatu hauei askotan ematen diete, etxe bakoitzak ematen dio beran erropa, ja juteko modelituarekin etxetikan, eta, Dojakat musikaria, rapera estatu batu barra dau, eta da nahiko, artistikoki eta jaskeran bebai nahiko arriesgatua, eta beti askotan juten da pixkat oso extravagantia, eta holan mozorrotuta moduan, beran aktuazioetan, eta bertara agertu da guztiz gorriz jantzita, desfilea ia, espektakularra izan da, baina beran agerpena igual gehiago. Agertu da guztiz gorriz jantzita, gorriz goiti bera margotuta, eta buruan eta arpegian eta dena gorria, ez barozki
kristales estalia, Bai. Bueno, ni ikusten ari naiz... Beran soinekoakin, eta da, infernuaren eta zuaren irudipen... Beldur pixka bat ematen dutu jakatek hemen. Bai, ez da? Guztiz. Baina egia da, ulertzen dut modaren ikuspegitik eta desfilearen giroan eta ikaragarrizko arrakasta izatea hori ulertzen dut. Desfilearen parte, baita. Azkenean da, beran agerpenak egin du desfilearen pixkat aurre ikuspena. Gero eta gertu ikusi orduan eta sentsazio... ez dakit, arraroa gauzen digu gorputzean, baina bai. Zenbat ordu hori jartzeko? Hori bai. Ez jartzen du, 30.000 kristal zituela aurpegia eskatzen. Bai. Ordu ez dakiz zenbat ordu, baina pila bat eta ez ikutu. Ez ikutu. Eta zenbat ordu irauten ditu bigarren kafeak? Bi? Lehenengoa bukatzen ari da. Eta gure estudio zentraletara saldo egin marko dugu segituan, azken ordukoaren bila. Maria Romero Laspior, ze plazerra, zenbat ikasi dugun, eta zenbat bidaiatu eta zenbat buelta egin ditugun. Nik gaur jartzen ibili naiz, eta esaten nu, ze lan hain dune, Mariak, eta zenbat gauza ikasten ditu. Nik enekin, hau, dojakat nortzen ere, egia esan. Hori. Nik ez da gitu nondik ikusi dute desfilearen inguruko polemika pixkat ere gondala, edo lehenengo sentsazioekin. Eta doiakaten, doiakat, ez da inola eskatu darren, soinekoare ikusitan nuken, ez galdetu zondo zergatik, ze normalean horrelako gauzetan enez gehiagin. Bueno, baina horrelako gauza birela... Bai, saretan tarte bat, igual azken egunetako insomnio izango da hori bultzaduena. Maria Romero Laspiur, mila esker. Eskerrik asko, zoi, Eta gu bagoaz doiakatatzean utzi, eta gure estudio zentraletara Egoibelategi lankidea antxe dugu, eta azken ordua ekarriko dugu jarraian. Egoibelategi, arratsaldeon. Arratsaldeon bai, azken ordukoa Nafarroako medikuen sindikatuarekin otsailaren baterako deitutako grebaren inguruan negoziatzen jarraitzen duen arren Maria Txibite Nafarroko lehendakaria esklusibotasuna indargabetzeko prest agertu delako kasunetan parlamentuan profesionalak atxikitzeko eta erakartzeko bidea dela argudiatu. Zauxe beraz, Maria Txibite presidentearen erantzuna gaurkoan EH Bilduk egindako galderari. Badirudi arazo txikiren bat daukagularen, bai, Maria Txibite. Y es una cuestión que desde el gobierno entendemos en términos de excepcionalidad, dada el contexto de escasez de profesionales que existen, en el que además pues tenemos que retener y atraer a profesionales. Mentzun duzuen bezala, Txibitek adierazi duela, Nafarroako medikuen sindikatuak eskatu bezala esklusibotasuna ezabatzeko pres legokela, gutxi diren profesional horiek atxikitzeko eta erakartzeko beharrarekin justifikatuta. Emandako argudio horretan, sakondu du presidenteak jarraian. En el país, en los próximos 4 años se van a jubilar el 60% de los médicos y médicas de atención primaria y vemos... Eta dionez, datozen urteetan lehen arretako medikuen uniko 60 hartuko dute erretiroa eta asko dira utxik gelditzen ari diren plazak eta horrek justifikatzen du Txibiteren arabera profesionalentzako erakargarriak diren neurriak hartzearen beharra. Argudio hauekin ez da asebete EH Bildu eta beste galdera batekin erantzun dio Bakartxo Ruizek. Formulo es lógica y es pertinente en estos momentos y creo que es importante que todos y todas sepamos en qué cree usted que la eliminación de la exclusividad del personal médico fortalece a nuestro sistema público o mejora la atención a la ciudadanía. Y yo, por su respuesta y por la respuesta anterior de la consejera de Salud, deduzco que no tienen argumentos de peso, o al menos yo no he escuchado hasta el momento ninguno. Aferan sakonduko dugu arratsaldeko 6:00 aurrera informazioaren ariaren 3. edizioan eta gaiari helduta gurresan baino lehen esatea besterik ez, Nafarroako parlamentuaren barruan medikuen esklusibotasunaz eztabaidatzen ari zirela lab sindikatua kanpoan elkartu dela protesta egiteko, osasunbideako medikuei esklusibotasuna mantentzeko eta osasun sistema publikoa defendatzeko eskatu dio foru gobernuari. Errepidetan arazorik ez, hala dio behintzat trafiko zuzendaritzak, hauxe dena beraz momentuz eta gu bueltan izango gara arratsaldeko 6:00 esan bezala informazioaren arian, eta horren bigarren kaferekin uzten zaituztegu, gero arte. Eskerrik asko Egoibelategi, hortxe azken ordua eta esan da bezala, 6:00 informazio gehiago aurrera goaz, bigarren kafean. Asier Zabaleta gure kafe hutsa tartean orain dela dexente izan genuen eta berriz ere gurera ekarri dugu bere azken ikuskizunaren inguruan aritzera.
Euskal Herriko koreografo esanguratsuenetakoa da dantzari bikaina izateaz gain, eta Arkaitzkanok Ertza Dantza Konpainiaren webgunean ederki azaltzen du Asierren nortasun eta lan egiteko modua. Asier Zabaletak emozioez haratago, eraldaketa kritiko baten irrika sortzea lortzen du. Ardura sozialetik eta kezka intimoetatik abiatuta, gizakiak bere-bereak dituen gatazkak eta kontraesanak eszenaratzen ditu. Eta oraingoan ere, halaxe egin du. Denok geure barnean ditugun alde ilunak argitara eraman nahi izan baititu bere azken lanarekin. Ezkutatzen ditugun gure alderdi hoiek, psikologikoki itzalak deritzenak. Abenduan Arriaga Antzokian estreinatu zuen lan berriaren izenburua ere hortik dator, gure alde ilunetatik. More, Krat. Alderantziz, Dark Room edo Gela iluna. Asteburu honetan bertan, Donostiako Gaztezenan eskainiko dute lana, eta gaur ikuskizun berri hau gehiago ezagutu nahi izan dugu. Arratsaldeon, Asier? Arratsaldeon, bai. Bueno, hasteko aipatu du nik izenburua, ez dakit ondo ahoskatu dudan, More, Krat? Ez dakit nola ahoskatuko zenuken zuk. Guk azkenean ingelera eraman dugu eta mur esaten dugu. Bai, nik ere pentsatu dut. Nik ere pentsatu dut, Oiana, baina... Bai, mur horrek ere badauka beste zentzu bat ere, ze inglesez azkenean paramo edo horrelako leku ilun bat da, ez? Orduan hori ere ondo datorkigu. Orduan, More, Krat. Zuzenduko dut. Murkrat, bai, rumere ua oskatzen bada, buelta matzeakoan olaxe. Olaxe, earkinigo. Zuri galetu behar nizun hasieratik, Ni ere hausnartzen entorren, ez pentsa oso garbi neukanik ez. Bueno, ordun esan dugu, alderantziz izango litzateke izenburua, Room Dark, Gela iluna, eta horri buruz hitz egiten duzue, barnean ditugun eta askotan ezkutatu nahi izaten ditugun itzal horiei buruz. Nondik sortu zen gai honi buruz hitz egiteko behar edo nahi hori? Jo, ez da lehen aldia galdetzen diaten hau, eta oso zaila da erantzuten. Bai, nik uste, ez dakit, beste obratan gelditzen dira pintzeladak bezala, ez? Edo agian burua erakusten du gai batek, eta gero betarik ez sakontzeko, eta hor gelditzen da pixkat tinteroan bezala, ez? Eta bestetik ere nik uste pandemiak zer ikusi handia daukala. Pandemia garaian nik uste denok aurrez aurre ikusi genuela geure izaera osoa, ez? Itzal eta guzti. Eta bai, horrek pentsatzeko asko eman zuen. Ez da askotan erraza, ez da gure buru hori ezagutu eta alde ilun horiek hor daudela ikustea, eta onartzea. Ez da batere erraza. Izkutatzen baditugu edo hor sartzen baditugu gela ilun horretan zerbaitegatik da, ez? Gehienetan gizartean onartuak izate aldera edo talde, bai, familian, taldean, eskolan, eta bat gehiago edo taldekoak sentitzeko, ez, pixkat egiten dugu hori. Eta askotan inkontzienteki joaten gara gordetzen gure zati asko eta gero ez ikusiarena bezala egiten dugu, ez? Ez hori, ez doa nerekin, ez, nien naiz horrela, baina hor dago. Bai, eta hor dago. Motxila hori. Bai, eta kasu honetan 6 dantzari, bideo zerbait ikusi duenak ikusi izan du hori, 6 dantzari eta musika zuzenean Josu Jeregik abesten duelako hor zuzenean. Nola izan da lan prozesu hau? Jo, oso oparoa, nahet esan elementu asko daude eta ez dugu dena momentu berean lan egin, hasi ginen lehenengo koreografiarekin. Bueno, koreografiarekin hasi aurretik lehenengo hausnarketan, ez? Zer partaide guztion pixkate esperientziak partekatu, norberak nola bizi duen edo zenbateraino ezagutzen duen bakoitzaren itzala, ez? Eta gero hortik hasi ginen ja koreografiak sortzen, eta musika, hasieran hasi ginen musika barrokoekin jolasten, jakin gabe zeintzuk erabiliko genituen, edo erabiliko genituen ere, ez? Eta ikusi genuen, ondo zetozela gaiarekin, eta azkenean zentratu ginen 2 musikaritan, John Dowland eta Henry Purcell.
Eta azkenean egin duguna da kantuak, melodiak edo letrak mantendu ditugu berez diren bezala, baina atzeko orkestazio guztia egin dugu musika elektronikora ekarri, ez? Horrela gure gaian ere pixkat azpimarratzeko edo ilunagoa egiteko oraindik musika hori, ez? Eta, bueno, izan da oso esperientzia bitxia. Azkenean musika elektronikoa izango dugu eszenan, grabatua, baina Josu Jerekik zuzenean kantatuko ditua bestiak. Eta uste dut, nik ez dut oraindik ikusteko aukerarik izan, baina uste dut badaudela oso momentu politiak Josuk ere indarrandia ematen diola, ez? Oholtzan bertan pieza honi. Bai, gainera Josuk dauka pixka bat esan dezakegu gidari lana edo, ez? Obran zehar. Josu iristen da eremu batera edo espazio batera non bertan dauden biztanleek kakotx tartean ez dituzten erakusten beraien kontraesanak eta beraien itzala argi eta garbi erakusten dute eta besteen aurrean ez daukate inongo tapujorik, ez? Guzti hori diren bezala erakusteko. Eta Josuk bizi du, esan dezakegu ordu batean, gu guztiok bizitza oso batean bizi dezakegun prozesua, ez? Batetik taldean sentitzeko hainbat talde edo ezaugarri erreprimitxu, ezkutatu, gorde, poltsa batean sartu eta gero guri gertatzen zaigun bezala, ez? Ja pixkat kontziente geranetik aurrera, poltza edo zaku horiek nola ustu asmatu ezin da bizi garela, ez? Pentsatzen dut gainera Josu elkarrezketatzeko aukera izango du aurrerago, aspaldi bidali botanion amua ona etortzeko eta gai honekin are gehiago, baina pentsatzen dut guztientzat eta Josurentzat bidaia honen ondoren benetan uste hori ere potentea izango dela ikuskizun honen bukaera. Bueno, ez da izan hainbeste esaten duzun bezala ustutze bat, ez dakit, hori ja adituen eskuetan utzi beharko genuke, guk egin duguna da pixka gehiago aurrez aurre begiratu, ez? Ezagutu edo ikusi zer nolakoa dan gure itzala. Eta gehienetan gu guztion itzalak oso parekoak dira. Gai berdinen inguruan doaz, ez? Ez dakit, sexualitate erreprimituak edo violentzia erreprimituak. Asko doaz beti bide berdinetatik, ez? Nik uste erlijioak ere pisu handia duela, agian orain ez hainbeste, baina pasaditugun urte askotan zehar bai, ez? Eta hori oraindikan ere hor dago. Nik uste hori ere oraindikan zainetan dara magula, ez? Bai, justu gaur pixkat erlijioaren aipu batzuk bazkaritan egin ditugu adibidez, ez? Erruarena, eta batzuetan nola... Epaiarena, ez? Askotan ez dakigu zeren erru garen, baina ditzen du hori. Hor, Asier, nik ez dute lan oraindik ikusteko aukerarik izan, ez da erresegia ikusita sarrera salmento oso onak dituzuela, baina oraindik aukera izango dut laizter espero dute ikusializateko, baina zertxo baite ikusteko aukera izan dugu bideoz behintzat, eta agertzen dira batetik plastiko gardena, agertzen dira elementu bezala argiterian behintzat ikusial izan dugunen inkandesentziaren presentzia, kolore eza bideoan behintzat, oial beltzak, autu guztiz estetikoa da, narratibotik ere badu, iluntasun horrekin jokuan dabil, non dago autu guzti hau? Pixkat denetik aukerak eta, argiarekin hor saiatu gera hasiera batean jolasten mugarik jarri gabe, ze nik uste argiarekin eta iluntasunarekin, itzalarekin ja zuzenean zerikusia duela gaiak, eta zerbait konkretura iritsi aurretik hasi ginen jolasten. Bakarrik, dantzariek beraiek manipulatzen zituzten argiak, guk argia estudioan modu batera jarrita, eta koreografiak beste albo batetik argituta, eta abar. Eta, hor ikusi dugu, itzalak berak beste entitate bat bezala, beste pertsona bat bezala bizitza hartzen zuen, ez? Eta, oso baliogarria izan zaigu, gero hori sortu genituen eszenakin kombinatuz pixkat estetika bat,
bai, lortzeko espazio bat non askotan ez den oso argi gertatzen dena, edo ikusleak beti izan dezan zalantza hori, ez? Benetan ikusi dutena hori da, edo ez. Edo nire burua izan da, edo nire imaginazioa izan da horrera eraman hauena. Eta pixka jolasten dugu horrekin, ez? Zer ikusi, zer erakutsi, zer izkutatu, plastiko horiek ere laguntzen digute gauzak diren bezala erakusten, ze azken finean dantzaria nebulosa batean bezala sartzen da, eta lausotu egiten da dantzariaren irudia, ez? Eta gainera azkenean bilakatu zaigu elemento eszenografiko, ere, ez? Hasi ginen poltsa txikitatik, pertsonai nagusiak puztutzen zituenak, metafora lehen aipatu dizuedan, metafora hori irudikatzeko, eta azkenean bihurtu dira poltsa erraldoiak eszena osoa betetzen dutenak, ez? Ondo, begira. Eta ni galdetu nahiko nizuke koreografiaren inguruan pixka bat. Badakit talde koreografiak daudela, dantzak elkarrekin egiten dituztenak, 3 solo ere badaude, eta uste dut oso lenguaia edo teknika ezberdinak erabili dituzuela, bai garaikidea, dantza urbanoa, tutina, konta iguzu pixka bat nola izan den koreografien sorkuntza hori? Bai, koreografiak aurreko lanetan bezala hemen ere bai dantzari bakoitzak badauka bere zigilua, ez? Badauka bere mugitzeko modu berezia edo, eta horregatik aukeratzen ditudan dantzariak ere. Ez dira danak uniformeak eta danak berdintxu dantzatzen dute, ez? Bakoitzak oso seilu ezberdina dauka. Eta hori ere hemen indartzen saiatu gara. Lehen esan bezala, itzalarekin erlazionatu daitezken hainbat gaia sailkatu genituen edo, sexua edo violentzia izan daitezken bezala, eta pertsonai nagusiak, Josuk antzesten duenak daukan ibilbide honetan, gai horietatik pasatzen gara, banan. Eta gai bakoitzak badauka bere eszenaratzeko modua, eta koreografikoki ere bai bere mugimendu berezia. Adibidez, violentzia zari garenean hor erabiltzen dugu kramp estiloa, dala, gaur egun dantza urbanoan erabiltzen egiten duten estilo bat, gaur egungo gazteek, eta da oso, berez oso violentoa, indartsua da, ez? Ez dute elkar ikutu ere egiten, baina beti oilar borrokatan bezala irudikatzen da, eta sekulako energia dauka, ez? Orduan, zer hobe hau baino, violentzia hitz egiteko, ez? Eta horrela, beste hainbat gaiekin eta beste lenguaiekin ere. Egia esan kriston gogoa daukat ikustera joateko. Zuk ere bai ez da Inigo? Egia esan, bai. Bai, eta gainera uste dut hori itzalena geure buruan, ez? Ezkutatu baino hor dauden eta ez dauden, baina badakit eta olako gure hausnarketa bat ere egiteko. Akaso antzokira joan eta epaia eta arruan eserlekuan utzi eta hori da. Katarsi moduko batean antzokitik ateratzeko moduko, ez da? Bai. Bardun esan dugu larun batean, 28an, Jareñon Gaztestenan, Donostian egongo direla 7:30. Eta gero ere badituzue beste hainbaten emanaldi. Lan honekin, baina beste hainbatekin ere jarraitzen duzu otempo dizekin. Guk hemen aipatu izan dugu agendan, eta gainera uste dut, etorri zinenean lan hau prestatzen ari zinen, Mozambiken, justu garai hortan edo elkartu ginen hemen, baina emanaldi asko dituzue. Bai, emanaldi pila bat dauzkagu otempo dizekin, eta gainea oraintxe zorioneko garaz, eren egun edo atzo atera ziren Max sarietako hautagaiak eta 2 hautagaitza dauzkagu lan honekin. Kaleko ikuskizun honena bezala eta ni koreografo honena bezala. Osea, behatza gurutzatu. Oida, bai, gurutzatuko dugu. Lehenik eta zorionak, eta jarraian laiztera arte, agurtu egin dugu, Asier Zabaldeta, ez da? Batez ere, denboraz justu gabiltzalako, baina azken galdera bazen nuen oiana bota, Ez, listo. Nik pixan lotura egitearen bota dut. Bai, oso politia lotura, Inigo. Asier Zabaldeta, mila esker, urera bueltatzeagatik, jarraituko dugu, Maxarien, emaitzikin zer gertatzen den, eta zoriontzeko tarteare hartu dugu gaur, izendapena berare badelako, ez? Zoriontzeko nahiko aitzaki, baina beste aitzakiri bat hartu behar badugu hartuko dugu. Laizter. Oso ondo, baskarrik asko. Zure. Zure gorputzera eta
ezin dagizu, ez dudala inoiz, askatuko. Honela, dena, ekin zai, gardena, orain, honela, dena, ekin zai, gardena. Abitaldearen Gardena, 2 minutu eta 25 segundutan, bum! Keep calm and bigarren kafea. Julio Bernek imaginatu zuenaren aurka ezinezkoa da, lurraren erdigunera iristea. 70ko hamarkadaren amaieran zientzialari sovietarrak putzu bat zulatzen hasi ziren Kola penintsulan, Errusiako iparraldean. Urteetako lanaren ondoren 12 kilometroko sakonerara iritsi ziren, baina ezinezkoa dirudi asko zarago joatea, zuloaren hormak presioaren ondorioz erori gabe. Askorentzat mundu ezezaguna da gure oinen azpian dagoena, inoiz luizi baten ostean, lur mugimenduaren ostean, honek uzten duen ebakuntza ikusterik izan duenak, antzemango zituen hainbat geruza. Testura ezberdinetakoak, lodiera ezberdinekoak, metro gutxitako tartean, ez dakit, imagina dezakegu mundu ere geruza ezberdinez osatuta dagoela, baina duela gutxir arte ez dugu gehiegi erreparatu, behintzate askok erdigunean dagoen nukleo delako horretan. Ziurrenik, inoiz ikasiko bagenuen ere, eta duela egun gutxi iritsi zitzaigun bere biziko oihartzuna izan duen ikerketaren berria, gelditzen edo kontrako norantzan ari ote da munduaren nukleoa. Gillan eta Shadonson ikerlariek ia 200 lurrikara aztertu dituzte hegoaldeko sandwich uharteetan, hego polotik gertu dagoen Atlantikoko artxipielago urrun batean. 70ko hamarkadatik gaur egun arte, sismo hauek bikoteka gertatu omen ziren eta uhin berdinak sortu. Baina, Alaskako estazioetan ipar polotik hurbil, hartuak izan zirenean uhinak apur bat desegokoterik iristen ziren, desajustatuta edo. Informatika ereduekin izandako dardara horien analisiak erakusten dute 2009an lurraren nukleoa geldiarazi egintzela eta orduztik azala baino pixka bat motelago biratzen omen duela. Zientzialariek ere antzeman dute 70ko hamarkadaren erdialdeko antzeko geldialdi bat egontzela, ez dakigu 7 hamarkada inguruko oszilazio zikloa dagoela ondorioztatu dute. Eta guk pentsatu dugu, hau irakurtzean, guk zuei helarazten ari garen bezalaxe, akaso kazetari batek, akaso adituren baten laguntzarekin,
helarazi digula berri hori. Eta nahi genuen gaiaren inguruan ezagutza bermatu dezaken norbaitekin hau guztia elkarbanatu. Gure horrengo gonbidatua zientzietan lizentziatua da, geologia atalean eta doktorea Euskal Herriko Unibertsitatean. Irakasle unibertsitatean bertan eta gaur egun kartografia geologikoa, disiplina anitzeko kanpamentua eta tektonika irakasten ditu. Hainbat proiektutan ikerketan aritutakoa, zuzendari edo zuzendarikide izandakoa ere, doktori tesi baten zuzendarikidea, hainbat nazioarteko artikulu zientifiko, liburu egile eta batez ere geologiaren divulgazioan ere implikazio handia izan duen pertsona. Arturo Apraiz telefonoaren bestaldean dugu. Arturo, arratsaldeon eta ongi etorri, bigarren kafera. Bai, arratsaldeon. Bueno, lehenengo galdera egin behar dizudana, Arturo, da, zuk ere, eta entzule asko kakaso egun hauetan, gu bezala jaso duten berri hau, ikerketaren inguruko berri honek, zenbat duen egitik, zenbat informazio matizatu behar den, zerbait ez oteari garen gaizki ulertzen, zer ari den gertatzen, nolabait esateko munduaren nukleo delako horrekin. Bai, kontatu duzuna egia da, eta kontatu duzunaz aparte beste datu bat emangot, igual hori ez dozue jakingo, baina esan duzu inoiz egin den zulorik handien 12 kilometrotako sakonera iritsi idala. Momentu batean zuldaketa edo zulo handiena Euskal Herrian egin zen. Hori baino 10 urte aurretik, gaza eta petrolaren bila ari zirenean 4-5 kilometrotako sakonera iritsi ziren. Rekorrak denpora gutxi iraun zeuen, ensegida zulo handiagoak egin zituztelako, baina momentu batean zulorik handiena hemen Euskal Herrian egin zuten. Beraz, eta gero behitu, bai ez, 4-5 kilometro, 12, munduaren nukleotik oso urruti geratu da gizakia beti ere. Oso urruti. Bertako informazioa oso ondo zandozunez, uin sismikoen bitartez barkarrik lortu daiteke. Eta orduan hauek egin dutena da munduaren puntu batean gertatuteko lurrikarak aztertu, munduko beste puntara iritsitako lurrikara horren uin sismikoen azterketarekin. Eta ikusi dutena da, 70 urtetan egindako neurketa horiek, ez direla berdinak. Eta orduen lotu egin dute desberdintasun hori, lurra zeharkatzen dituzten arroken aldaketa batekin. Eta kasu honetan, lotu egin dute nukleoaren abiadura aldaketa batekin. Apurbet igual kontestuan jartzeko azalduen godu lurraren barnea zelan dagoen osatuta. Apurbet daukogu lurrazalaren azpitik dago mantua, hori dana solido dago, eta gero dago mantuaren azpian kanpo nukleo likido bat, burdin magma bataz osatuta. Eta gero dago barne nukleoa berriro solidoa dana burdinez batez ere eratuta. Orduan denporarekin lurra ostu egiten da, osketa horrek eragiten duena da barne nukleoa kristaltzen joaten da, eta kristaltze prozesu horretan beroa askatzen du. Bero horrek kanpo nukleo likido mantentzen du, temperatura handitze horrek likido mantentzen du, eta gainera eragiten du kanpo nukleoan holako mugimendu konvektibo zurrunbilotsu bat. Hori izango litzateke lurraren barneko eskema orokor bat. Ados. Eta, eskema horretan, poliki nukleora iristen goaz, eta aipatu bezala nukleoa solidoagoa dela ulertu dugu, eta nukleo solido hori nunbait mugimenduan dago, edo mugimendurako gaitasuna du, Arturo? Bai, lurra bera mugitzen den moduan, lurraren azpiko eremu bakoitzak mugitu egiten dira, eta esan dizudan bezala, barne nukleo solido hori dago kanpo nukleo likido baten barruan. Orduan da, imaginatu bola solido bat, magma inguru baten barruan sartuta. Eta barne nukleo hori mugitzen da batez ere bi indarren eraginez. Lurraren eremu magnetikoak sortzen duen indar elektromagnetiko bat, eta gero nukleo eta mantuaren arteko gravitazio indarraren bitartez. Pasetan dana indar hauek, ez direla beti homogeneoak indar hauek, aldakorrak dira. Orduan denporan zehar, barne nukleoari modu desberdinean eragiten diote. Eta gero bestalde batetik, barne nukleo hori ez da esfera perfektu bat. Ez da bilarbola bat. Imagina eta gainera bilarbola hori ez da guztiz homogeneoa. Orduan apurbet konparatu dezakegu barne nukleo horren mugimendua, arrautza baten mugimenduarekin. Arrautza baten jartzen badugu mugimenduan,
momentu batzutan askarrago mugitzen da, eta beste momentu batzutan motelago mugitzen da. Segun zelan dagoen forma hori, arrautzaren forma hori. Ez dakit adibidea oso egokia dan, baina nikolako zerbait imaginatzen du. Bai, perfect. Eta orain bertan, barne nukleo hori egongo zan, moteltze fase batean, arrautz horren mugimendu moteltze prozesu batean. Esan dezakegu, bai, nolabait, bai, perfektua ez den esfera bat imaginatzen dugu, arrautzaren adibidea ontzat emango dugu bai noski, eta errotazio horrek, konstantea ez den errotazio horrek, sorditzakela ondorio batzuk, hori ere ondorio ezatzen du ikerketak, Arturo, egunaren luzerarekin esaterako, omen dira ez, olako, homogeneidade falta batzuk azken urtetan, egunak ere ez omen dira beti berdin-berdinek. Ez dakit hau kezkagarria dan, edo prozesu natural bat den, eta besterik gabe horren berri izan dugun orain? Esan dozun moduan lehen antzaziklo baten barruan sartu behar da hau. Neurketa sismiko hauek 65-70 urtetan zehar egiten da ikertzaileak. Eta orduan definitu izan dute agian barne nukleoaren abiadura aldaketa hauek ziklo bat osatu dezaketela. Zergaitik, antza denez abiadura aldaketa horrek eragina deuko eguneko luzeraren aldaketan, milisegunduren baten aldaketa eragiten dugu, hori ezin jogu somatu, hori bakarrik makina oso sofistikatuekin neurtu alda, orduen alde horretatik esteko inolako arazorik, eta bebai sortzen ditu aldaketa txikiak eremu magnetikoan. Aldaketa txiki horiek ere ez lukete inolako eraginik izango gure bizitzan. Aldaketa handiagoak noizbait gertatu izan direnak historia geologikoan, eta noizbait gertatuko direnak, bai, eragiten dute eremu magnetikoa ahultzea eta eguzkiaren izpi ultramoreak eta iristea lurraren azaleraino, eta hori bai da kaltegarria. Baina honek eragiten dituen aldaketat hain dira txikiak ez daukala inolako eraginik ez gure bizitzan eta ez edozein gorputz bizidunen gainean. Beraz, esan dezakegu, Arturo, hemen berritzaileena edo gure, ez dakit, geologiaren ikerketa esparruan zerbait aldatu bada, oso adituentzako informazio bat izan dela, eta, nahi gabere iritsi dela denon belarrietara, interesgarra iruditu zaigu, halako kezka ere sortu du sareetan, baina eragina ziurrenik adituen artean izango duela zuen ikerketetarako, ezta? Bai, hori da, eta batez ere, egondalako hor, non bai, ez dakitu izen burua usteot kor, nukleo deitzen zala pelikula bat, pelikula katastrofista bat, nukleoaren gelditzearekin gure bizitza guztia aldatuko zituena, eta horrekin parekatu ahal izan da, honek aipatutako esaldi bat. Esaten du barne nukleoaren abiadura moteldu edo gelditu egiten dela. Baina gelditu egiten da mantuko mugimendua erreferentzia hartuta. Hau da, gaur egun nukleoa eta mantua gutxi gora bera norabide eta abiadura berdina mugitzen dira. Orduan mantuarekiko nolabait esatearen nukleo ez da mugitzen. Eta hori da esan dutena, ez gelditu egin dala, baizik eta abiadura moteltze horren ondorioz, mantuaren eta nukleoaren abiadura parekatu egin direla, eta orduan batera mugitzen ari direla gaur egun. Baina berez, gure gana ez dut uste inolako ezer iritsiko danik barne nukleotik. Beraz, John Amielek zuzendu zuen Dekor pelikula katastrofista eta pixkat apokaliptiko hori baztertuta, esan dezakegu pauso garrantzitsua izan dela Arturo ikerketari dagokionez, geologiaren zientziari dagokionez, baina gizarte arrunta lasai bizi gaitezkela beraz. Bai, batez be lortu dalako lehengoz definitzea barne nukleoaren aldaketak azalean izan dezaketela nolabaiteko eragina. Nolabait lurraren barruan dana lotuta dagoela adierazten duen lan bat da. Ez barne nukleoan gertatzen diren prozesuak gugan ez dutela inolako eraginik, baizik eta kasu honetan eragina oso txikia da eta ez dugu somatuko, baina baliteke hor aldaketa handiagoak gertatu eskero, gugan ere nolabaiteko eragina izatea. Arturo Apraiz, Euskal Herriko Unibertsitateko doktore, geologian aditu, divulgatzaile, eta gaurtik aurrera, etxeontako lagun, mila esker bigarren kaferako zure tartea eta jakituria eskaintzearren, eta egindako argibide hauengatik. Eskerrik asko zuei. Izan ondo.
bagoaz aurrera, eta ez munduaren erdigunera, baina bai askoren bizitzan erdigune izan daitezkeen arte eszenikoen itzorduak zuekin errepasatzera. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Hogeita 6 minutu arratsaleko 6etarako, hementxe zuzenean, naiz irratian bigarren kafean esan da bezala, erreparatu behar diogu, asteburuak dakarren ari oiana, bihar bertatik hasita eta dagoeneko bide luze xamarra egiten ari den lan bat aipatzeko, ze lehendakari gaiak badaramatza abentura batzuk. Bai, ez dakit, iazko denboraldian asko aipatu genuen, ondoren hola utxunetxe bat izan dute, akaso Iker, Bera eta Zuaitz ere beste gauza batzuetan aritu direlako. Bata estatu batuetan grabatzen, beste zirko egiten. Baina berriz ere bueltan dira. Eta bihar ostirala lehendakari gaia Elorrioko Arriola antzokian izango da arratsaleko 8:00. Urrengoak ere bira handiarekin sexunak. Barakaldoko sozial antzokian arratsaleko 8:00 izango dira Telmo Irureta eta Aitziber Garmendia. Familia sareka da hemen izan genuen ere Agorriti lan honi buruz hitz egiten. Familia batean udaltzain bat agertuko da batean eta horra agertuko da zeo gertatzen da etxe horretan delituren bat eta pixka badenen arteko sekretuak eta ezagutuko ditugu. Tolosako Leidor aretoan atxaldeko 8:00. Betelgeus sentitzen dut. Zaupen arratsaleko 7:00 Ekuba taldearen lana. Ekuba taldea arte dramatikoa ikasten ari diren 3 gaztek osatzen dute eta Loraldia eta La Terminal Kultur Fabrikarekin egindako lan bat da. Betelgeuse eta Rigel Orionen 2 konstelazio dira eta badirudi Betelgeuse bere indarra galtzen ari dela. Eta pixka bat hori da adieraziko digutena. Obeixilik izan genuen aurre estreinaldia duela gutxi eta Donostian egongo dira gaurtik hasita igander arte. Lehen 3 egunetan atxaldeko 7:30 eta igandean berriz arratsaldeko 7:00 Ramon Agirre eta Itziar Ituño. Larun batean Itziarren ordez Amaia Lizarralde egongo da, baina emanaldia eskainiko da. Eta beste antzerki ikuskizun bat ostiralerako komedia madarikatua. Pabilloi 6-en 27 eta 28 ostiral eta larun batean 8:00 eta igandean berriz 7:00. Drama eta komedian hasten ditu lan honek eta manipulazio eta giza ergelkeria hitz egingo dute. Garaziko Bauban zinegelan, beste proposamena, Donibane Garazikoan. Kasu honetan, dantza ikuskizuna, fuga, arratsaldeko 8:30 Elirale iparraldeko Pantxikategieriaren konpainiak eskainiko duena, eta 3 dantzari eta musikari batek osatzen dute lan hau. Eta beste proposamen bat, Jarin, Sopelako Kurtzio Kulturetxean atxaldeko 8:00 sustraia, topaketa eta elkarketa erakusten dizkigun lana euskal dantza eta flamenkoarekin eta 2 dantzari, Jon Maia eta Andres Martin Bailaorea. Hori ostiralari dagokionez, baina larun batean ere badaukagu, zer ikusia, hondamendiatik hasita. Bai, Lasarte horiako Manueleku honan egongo dira arratsaldeko 8:00 larun batean, eta igandean berriz Oñatiko Santa Ana udal antzokian. Eta hurrengo proposamena, pixka bat denetari daukan proposamena, perkusioa, mugimendua eta umorea. Dena birziklapenari buruz hitz egiteko. Trash, Baltierrako Kulturretxean atxaldeko 8:00 larun batean eta igandean 7:30 leku berean. Laminosin, Zarauzko Lizardi Kirol aretoan atxaldeko 7:00 Banuzeko Xoriak dantza taldeak eskainiko du lan hau eta euskal mitologia oinarri hartuko dute euskal dantza, garaikidea eta ipuinak uztartzeko. Beste dantza ikuskizun bat, Jondo, del primer llanto, del primer beso. Donostako Victoria Eugenia antzokian arratsaleko 7:30 ikusgai egongo den dantza ikuskizuna. Maitasun istorio bada,
5 dantza kuadrok osatzen dute eta Lorcaren literaturako 5 pertsonaia agertuko dira. Rosita, Don Perlimplin, Mariana, Adela eta zuzendaria edo. Eta denek dute, pertsonaia guzti hauek dute ahulgune bat. Eta ahulgune hori da, desamodioa, beraz, horren inguruan. Arituko dira talen aipatu dugu. Orain ondo esango duzu, Ondo esango dut, bai, ondo esango dut. Murkrat, Gaztezenan, Asier Zabaletak zuzendu eta sortutako lan hau, 7:30. Mientras tanto, Bilboko La Fundizionen atxaldeko 7:00 larumat eta igandean egongo da, eta antzerki fisikoa. Eta pixka bat hitz egingo dute gure nortasuna definitzen duten horri buruz. Zerk eragindu edo zerk sortu dini orain naizena, zer da maskulinitatea, ze ezaugarri femenino ditut niga, monolako gaiak azken aldian ikusi izan ditugu, eta hemen beste proposamen bat. Eta antzerkia Winona eta Grace Amurrioko antzokian atxaldeko 8:00 larumatean. Zizut igandeko proposamenen zerrenda izorratu nahi duena. Baina, ikusut gidoian lehena, eta ez dut inoiz alako jazarpen publizitariorik jasan. Hori da, nik ere gauza bera pentsatu dut gaur, Euskal Herrian norbaitek ez daki Shenyun komunismoaren aurreko Txinako kulturaren erakusle den dantza zoragarria datorrela gurera. Bai, baina pasada bada Nahi zenbat, beldurra ematen dit. Bai. Ni noa, barkatu. Bai, ni ere egia esan enaiz joatekoa, eta gero, bai publizitatea YouTubeen adibidez edozein bideo Edozein bideo jarri hori, hortxe lehenengoa. Instagramen hori, Bai. telebistan, tabernara Juan Kafe hartzea eta telebistan Shenyun. Eta Gabonetan Donostian papera banatzen, bueno, ni atera nintzen Benito Lotxundiren kontzertutik eta lehenengo tori, eta 5 minutuko txapa. Eta gaur, urazan lehenengo kontaktua, eta ni interesa handiz, ze interesgarria, bueno, tal, zu, pentsatu nun, aipatu barko dugu irratian. Bai. Bueno, aipatuko dugu, baina... Ez, lasai, bai gandean ikusgai Bilbon. Aio! Txinako konpainia klasikoa, bueno, nunbait dantza klasikoa, hori, komunismoaren aurreko, tradiziozko, etniko eta folkloriko xamarra diren dantzak nazten dituen ikuskizuna. Shenyun, 7:00, Euskalduna Jauregian, aurrera. Eta aurrera egiteko jana, gure gaurko kafe utxatarteko gonbidatua aurkeztu behar dugu. Nothing's gonna hurt you, baby. Olaia Baie, Bizkaia, dantzari eta sortzailea. Txikitatik interes handiko neskatia izan da, bereziki mugimenduan interesa zuena. Dantza Maria Martinen eskutik ezagutu zuen, Aikoa dantza eskolan, eta ordutik ikasi, ikusi, bilatu eta probatzen ari da. Mugimenduak garrantzi handia du bere bizitzan, eta berari esker, bere burua ezagutu eta galderak egiteko aukera du, eta izugarri maite du hori. Dantza garaikideko formakuntza profesionala jaso zuen Gaztela Leongo Ana Laguna dantza eskola profesionalean, eta ondoren Deskaltzina dantza espaziorako beka jaso zuen. Zeinaren bidez, dantzaren munduko hainbat profesionalekin formatzen jarraitzeko aukera izan zuen. Egun gainera, pedagogia ikasketak burutzen ari da. 2016 urtetik, hainbat konpainiarekin proiektu ezberdinetan aritu da. Dantzaz konpainiako Growing Young, Arri Horriar, edota El Extraño sorkuntzetan ikusi ahal izan dugu. Matxalen Bilbaoren konpainiaren Fugas piezan ere aritu zen. La Intruda dantzaren Comunidad Prusiken. Jesus Rubioren Acciones Sencillasen, Miriam Pérez Cazabonen Neriari edota Irun, eta egun, Maride Jon eta 2 kolektiboren Esna piezaren sorkuntzan dabil besteak beste. Horrez gain, azken urteetan bere pieza propioak ere sortu ditu. Rocío Tejedarekin, Lo que pasa mientras, pieza sortu zuen, edo Gils Noelekin, Bioin, birentzat duoa. Datorren astean bertan izango duen estreinaldia izpide izateaz gain, beste hainbat konturi buruz ere arituko gara gaur berarekin. Ongi etorri bigarren kafeko kafeutxera, Olaia Baie. Kaixo, arratsaldeon. Arratsaldeon.
Eta ongi etorri. Aizola, nik galdera bat egingo dut, konturatuko zinen dagoeneko hemen dantzan eta arte eszenikoetan, eta antzerkian aditu oiana dela, baina kafe utzi izena duen tarte honetan, lehen galdera beti egiten du nik, eta da, ea kafezaleak zareten bai ala ez. Zu kafezalea zara bai ala ez? Bai, asko gainera. Oso ondo, ez dugu ni buelta oiana ez, aserretu egiten dira, tira, lasai, zu nire taldean, baina oiana zu galdetu lasai. Bueno, arratsaldeon Olaia. Hasiko gara zure txikitako momentu haietatik. Nik aipatu dut, neskatia mugitua zinela, interesa zenuela mugimenduan, eta Maria Martinen bitartez ezagutu zenuela dantza edo. Nola gogoratzen dituzu garaiaiek, txikitako dantzarekiko harreman hoiek? Bai, txikitatik oso mugitua izan naiz, de hecho, dantza ezagutu aurretik hainbat kirol probatu nituen, judo, futbola, eskupilota, beti sentitu izan dut behar hori mugitzeko edo mugimenduaren bitartez besteekin harremanatzeko, ez? Gero egia da, 13-14 urte inguruan baleta eta dantza garaikidea ezagutu nuela, eta superdeskubrimendu bat izan zen niretzat, behar hori asetzeko erraminta aurkitu nuen. Orduan, imaginatu, hitzekin ez naiz izan inoiz oso trebea, eta orduan mugimenduaren bidez, mugimenduaren bidez adierazten duzu. Bai, bide hori aurkitzea oso polita izan zen. Eta irakurri dizut mugimenduaren bidez, kezkatzen zaituzten gaien inguruan hausnartu nahi izaten duzula. Horrela sortzen dituzu zure piezak kezkatzen zaituen zerbaitetatik abiatuta edo zein izaten da abia puntua? Bai, nik uste dute azkenean mugimendua dantza gure kasuan, baino artea generalean, erraminta oso potentea edo boteretzoa daukagula kezkak adierazteko, aldarrikatzeko baloreak edo mahai gainean jartzeko kezkatzen gaituzten gaiak edo ideiak, ez? Eta orduan, nire kasuan, sortzen dudanean, beti kontzeptu nagusiena da kezkatzen nauen zeo zer. Adibidez, aipatu duzun bioinbirentzat piezan, Gil Noelekin batera sortutako duo koreografiko bat da, eta gure kezka nagusiena zan normalean duo lana sortzen denean, batez ere emakume eta gizon baten arteko duo bat sortzen denean, genero rolak edo patroi konkretu batzuk errepikatzen direla genero rolekin. Orduan, gure kezka nagusiena zen ikustean nola patroi horiek ez errepikatu. Eta hori ere bada nire eguneroko bizitzako kezka bat, ez? Orduan, hori eszenara eta gorputzera eta estudiora eraman ahal izatea, nik uste dute merezi duela. Eta lo que pasa mientrasen adibidez, lan hau ere zuk sortu zenuen, Rocío Tejedarekin batera, eta uste dut kasu honetan, erorketatik abiatu zinetela, baina ez erorketa soil batetik, ezta? Mugimendua hortik abiatu bai, baina azkenean harremandu nahi zenuten, adibidez, norbaiten zaintza daukagunean, edo pertsona hori erortzen denean berriz ere hor gaude altxatzeko, pixka bat hor nola abiatu zenuten lan hau? Bai, erorketa esan dezakegu hori kontzeptu printzipala dela, baino estudioan konturatu ginen erorketa horren bilaketan agertzen zirela beste hainbat kontzeptu, agian erorketa bera baino interesgarriagoak zirenak guretzat, ez? Eta horien artean agertu zen adibidez elkarren arteko zaintza, elkarren arteko konfidantza, erorketa emozionalki nora eramaten gaituen,
edo zer eragiten dit adibidez Rozio erortzen ikusteak. Edo, bueno, gauza horiek guztiak. Bai, azkenean nik uste dute lo que pasa mientras piezak erakusten duela bi emakumeon arteko harreman bat, eta bi emakume horiek elkar miresten dute, eta elkarrekin sortzeko desira hori daukate, eta hori burutu ahal izateko elkarren arteko zaintza ezinbestekoa da. Olaia, hemen joan den astean beste emakume bat izan zen gurean, kafe hutsa hartzen, eta galdera bat utzi du zuretzat? Aupa Olaia, galdera tipi bat. Imaginatu musika bat entzuten duzula, eta bai ala bai dantzatzeko gogoa pizten zaizula. Zein liteke musika hau? Mil esker? Wow. Galdera erraza ez? Ez eta, ez da zehatza ere. Bai. Esparru zabala utzi dizu. Bai. Ez dakit, eske batzutan ere soinu batek mugitzeko grina ere sorrarazten dit, orduan agian itsasoaren soinua izan daiteke egun batean, edo beste egun batean, eske depende. Ez dakit zehazki zein izango zena besti hori. Beraz, soinua bera, alegia. Zenik, laguntze aldera beste galdera egin behar nizun, eta zan, bueno, behar du izan soinu edo doinu ritmiko bat, edo soinu konstante batek izan dezaketa. Bueno, erantzun duzu, ez? Itxasoa bera izan daiteke. Visualizatzen duzu instrumentu musikal bat, esaterako, ez dakit ze instrumentuk behin egin dit konektatu zerbaitekin edo? Perkusio asko gustatzen zait. Eta ez dakit zer gertatzen den nire gorputzan, baina ritmo perkutiboak entzuten ditudanean, beste bidai bat egin dut eta bai. Baina batzutan ere bai, isilunea ere eskertzen dut eta asko improvisatzen dute estimulurik gabe. Gorputzak ere badauka bere musika barruan. Gaur ere aipatu dugu sorkuntza bidaietatik edo lekuetatik. Ez dakitzu ere sortzeraren maten zaituen leku batek, aipatu duzu itsasoa izan daitekela, baina esan duzu ez, momentu batean gauza bat izan daiteke, beste batean beste bat. Lekuren batek inspiratu zaitu edo bidaia batek edo sortzeko garaian? Egia esan, Gilekin oso argi geneukan, Gil belga da, baina Euskal Herrian elkar ezagutu genuen, eta oso argi geneukan Euskal Herriak gure piezan egon behar zuela, ez genikien nola, baina modu batera edo bestera hor azpian egon beharko zela, ez? Eta adibidez egin genuen lan bat oso polita dantzatzeko konpainiako lagun batzuekin batera, izan zen Euskal Herriko soinu ezberdinak grabatzea. Eta WhatsApp talde bat egin genuen, soinu ezberdinak grabatzen genituen eta elkarbanatzen genituen, eta soinu horietatik sortu egin zen piezako banda sonora edo ambiente sonoroa. Orduan, bai, noski daudela imaginarioan soinu asko eta toki asko ere bai. Adibidez lan horretan bidai bati buruz ere hitz egiten dugu eta bidai horretan bai basoa agertzen da, itsasoa oso presente dago. Bai. Guk ere gaur itsasoa aipatu dugu hasieran, Bai, esan dugu nondik etorri gara? Zalantza eta egia itsasoak egia asko duela. Hori da, hortik. Bai. Bueno, eta ez dugu agian tarte asko izango hitz egiteko, baino aipatu behar dugu. Otsailaren 5ean estreinatuko duzue Esna. Mari de Jonekin eta Dos kolektiboarekin okerrezpanago. Kontaiguzu pixka bat, zer den, Mari de Joneko Jokin Oregi bere garaian izan genuen, hainbat lanbani buruz aritu ginen berarekin. Kontaiguzu pixka bat, zer den Esna? Vale.
Bai, ala da, esna, otsailaren 5ean Barakaldo antzokian egongo da. Esna, hori da, Maride Jon eta Dos kolektiboren arteko elkarlana da, duo bat ere bada, Denis eta biok gaude interprete moduan, eta esnaren bitartez, nik uste dute ideia izan dela jolasa eszenara eramatea, eta jolas horren bitartez saiatu bilatzen norberak bere barruan dituen pertsona, izaki, monstro, animali ezberdinak, eta beldurrik ez izatea monstro, pertsona eta izaki horiek guztiak kanpora ateratzen, ez? Aizu, Olaia, otsailaren 5 kasualitate izan da? Esan nahi dut, otsailaren 5 Santageda eguna da. Eta Santageda egunean, Euskal Herrian tradizioak lurra jarekin joaz, eta zuek esna estrenatzen duzu, oso kasualitatea polita iruditzen zaitu, Begira, ez naiz konturatu orain arte, baino, bai. Hurrengo entrevista baterako erabili dezakezu. Bai. Egun hori egokia zela, esnatu lurra. Eta prozesu honetan, sorkuntza lana edo koreografiak nola sortu dituzue? Zuen arteko Denis eta zuk improvisaketetatik abiatuta egin duzue, edo eta beste zuzendaria izan da markatu duena pixka bat? Nolakoa izan da lan hori? Bai, bueno, egia da, Jokinek zuzendaritza lan egin duela, eta Eba Guerrerok Dos kolektibokoa koreografia lana zuzendu duela. Eta orduan, Denis eta biok egon gara hor elkarlanean haien desioak haien desioei erantzuna emateko, ez? Baina egia da asko improvisatu dugula, asko jolastu dugula, sorpresa bat dago emanaldian, baina ohe bat ere badago, eta, asaltoka ibili gara hor, otsailaren 5ean ikusiko duzue, hobeto, baino, bai, batez ere improvisazioaren bitartez egin dugu lan. Ematen ziguten ideia bat, eta probatzen, atera izan dugu materiala. Prozesu divertigarria edo goxoa ematen du izan duzuela, eta seguro otsailaren 5etik aurrera ere joango garela gu agendan aipatzen. Ze badituzue emanaldiak aurrerago ere, eta aipatuko ditugu. Horrez gain, aipatu dut, interprete eta sortzaile izateaz gain, gustatzen zaizu uste dut mediazio lana egitea dantza garaikidearen bitartez. Hau da, mediazio lana egin izan duzu dantza garaikidearen bitartez. Nola egiten duzu hori edo zertarako balio dezake dantza garaikideak? Ikuskizun batez. Bai, nik uste mediazioa orain balioan jartzen ari den adar bat dela, eta nik uste dut oso erraminta polita izan daitekela, ze batzutan publikoak dantza garaikidearekin ez dauka oso harreman ona edo ez du ulertzen edo ez dakit, sentitzen dut, adibidez musikarekin alderatuta, distantzia handiagoa dela publikoa eta sortzailea edo dantzarien artekoa, ez? Eta nik uste dut, justo mediazioa izan daitekela giltza, distantzia hori murrizteko. Eta publikoak eta jendeak ulertzeko egitan zein dan gure lana. Adibidez, azken aldian egin duguna izan da eskoletara joatea, eta mediazioa esnaren prozesuaren bitartez egin dugu. Eta oso polita izan da, ze eskoletara helaraztea informazio hau, polita da, aurrek ikustea dantza ere, eta artea beste lan bat dela, ez? Eta hori balioan jartzea. Eta eurek ere ikuste esaten beste aukera batzuk izan aldituztela
nagusitan, ez? Mundu profesionalean. Eta, bueno, egiten duguna edo egin izan duguna azken mediazioetan izan da hori pizkat azaldu izan gure lana eta gero mugimendu ariketatxo batzuk planteatu. Ze adineko jendearekin egin duzu hau? Uste dut zitu 10 urteko aurrekin, bai. Uste duzu gauza bera egin daitekeela helduagoekin ere edo txikiagoekin? Bai, noski. Bai. Ezken nik uste dute mugimendua edo mugimendu klaseak ondo bideratutak bizi kalitatea hobetu dezakela. Bai. Zer esan guztiz ados. Esaldi horrekin geratuko gara hoiana, azken minutu arratsaleko 6etarako, eta Olaia Baiari eskerrak eman berrizkiogu gaur guretzat tarte hartzeagatik, barrakasta asko txaiaren 5 lan horren estreinuan, esna dezazuela ikuslegoa, Lurra, udaberriari ongi etorreman diezaiozuela, eta udaberriarekin ere datozela emanaldi asko etorkizunean, Olaia. Mila esker. Mila esker zuei. Plazer bat. Agur. Eta gu bagoaz, Oiana Maritoren agenbe datorren ostegunera arte. Oie, ben izango. Bihar ostirala, hementsi izango gara bigarren kafean, entzule, plazer baduzu behintzat, gauza asko zuekin elkar banatzeko. Mai Gorostiaga eta Julen Goikotxe Orbegozo, hementsi izango dira gurekin mailean, eta kontatuko dizuegu zer datorren. Izan ondo, bihar arte, aio! Keep calm and bigarren kafea.